Kriptomonetek izugarrizko energia kantitateak xautzen dituzte. Adibidez, Bitcoin kriptomoneta ospetsua herrialde batzuk bezain beste kontsumitzera iristen da. Hau ikusita, kriptomonetak minatzeko beste soluzio batzuk aplikatzen saiatu dira. Jarraian, gaur egun askotan errepikatzen den egoera bat aurkeztuko dizut istorio baten bidez. Bertako protagonistak Nerfminero eta Joseka dira. Nerfminerok kriptomoneta mehatze baldu. Honek elektrizitate gehiago behar du. Joseka aldiz, zentral termiko baten jabe da. Ei, utziko zure hondakinak? Noski! Nerfminerok Josekaren hondakinak errez kriptomonetak sortzeko energia kantitate handiak lortzen ditu. Joseka, gehiago mesedez! Eman eurra gazte! Honek arazo handi bat suposatzen du. Izan ere, hondakin hauek erretzeak gas asko askatzen ditu, eta hauek izugarri kutsatzen dute. Eta honela, apurka-apurka konturatu ere egin gabe, Nerfminerok eta Josekak izugarrizko kaltera egin diote ingurumenari. Honek ezin du honela jarraitu. Kriptomonetak desagertu egin behar dira. Hauekin amaitzeko bi aukera daude. Batetik, Txinaren eredua hartu dezakegu eta kriptomonetak ilegalizatu. Baina hau mundu osoan egin beharko litzateke. Beste aukera errazagoa da. Kriptomoneta handiena, hau da Bitcoin suntsitu dezakegu bezeroen 151 edo gehiago lortuz, eta trantsazioak faltsifikatzeko aukera eskuratuz. Honetarako, soilik $5.000 milioi beharko litzake. Beraz, egin dezagun bat eta ekidin dezagun hondamendia.